Ongi etorria Txorien sasoi honean programara eta urteko egunik erromantikoenera. Arratsaldeon Zigor. Gaur da, urteko egun erromantikoena. Bai. Egunero esan barko. Egutegin holaxe markatuta dago. Kasik aldi oso horri. Bueno, zergatik ez, beti gustokoa da, ez? Igandetan eta hola izaten da egun berezi, gozari berezigoa, baina egun honekin are eta bereziago. Gaurko errezeta bi arreitea orduan balio du. Nahi, izan ezkio, bai, beti esaten dena ez, hor Iruñeko San Ferminetan ezela arreza gauz, berdin. Berdin. Hoietako batzate, bihar hauin. Zergatik gaurko errezeta gehien bat bilduko duena izango delako pasioa, tentazioa, erromantizismoa, maitasuna eta desira. Eta zer den prestatuko duguna? Beluz pankakeak, beluz gorri pankakeak. Beluza da esaten dena... Teiatuko lehio horiek dira beluzak, ez? Horrek handi horiek irikitzen dina gorantza. Baita ere, izan liteke baino kasu honetan ez. Ez da hori, bale. Beluza da belbet edo pelusa. Esaten dena terciopelo. Terciopelo, bai? Orduan, hortik tiraka errezeta bat bada, tarta modun, eta izaten da gorri kolorekoa, eta, pixkat pasio hori edo irudikatzen duna. Guk errexaldea jotzeko edo tortita edo pankake motan edo eran ingo duz, hau azken finen gozaltzeko edo askaritarako 5 minututan indatxeken errezeta bada. Noski, bere tortita edo orea behintzat. Gero, gehigarri guztik, pixka gehiago lantzeko zailtasun txiki batzuk ematen ditu edo denbora behar hori ematen du, baina, ikusiko duzu, 5 minututan indaukegu. Eta gero guzti honekin batera, Zigorrek Bertzenter unamunorekin, unamunorekin, txorien, hegaztien eta inguruko guztiak ekarriko dizkigu eta saioan zehar ikusiko dituzuen bideoetan ilustratu zaitezkete hegaztien inguruko guztiaz. Ze toki politxa. Guretzako beer center da, baina, gehienetzako beer center, baina, beer center. Eta Kupidoan zebien edo? Ez nuen, egalari gazti pila bat, ikusten ditu, gaina egun hortan ez dakit, egun olako zentsu bat ditu dute, zema pasadien, baina Kupidoik enuen ikusten ez, nomaiten etxen ibiliko. Edo atxeden hartzen. Bai, igual. Gaur nahiko lan izango du. Bai, seguruenik. Guazen ekiogun errezetari eta lehenengo eta behin osagaiak aipatuko dizkizuegu bakoitzaren tamainarekin eta gramoekin, bai? Hau pixkat, zehazteko edo ekimen hau hartuko dugu hemendik aurrera. Orduan, lehenengo eta behin pankaken orea egiteko edo tortiten orea egiteko, hemen dauzkegu 200 gramo irin gozogintzako edo normala erabili dezakezue, 80 gramo arbendola birrindu, guk etxean birrindu ditu, bestela eskuratu dezakezue esaten den arbendola irina gisa. Pankake berezia, gordon. Arbendola irina, hau da 2.0. 2.0 baino gehiago mazapan itxure hori emateko. Mazapana bada ez, hola esaten da, hau pertsona mazapana. Gaurko egunerako perfecto. Horretiba. Hemen daukaguna da arrotzaia, esaten dena, legami arrotzaia edo bikarbonatu erabilizak ezu, eta kasu hontan 2 koilaratxo txiki dauzkegu, postreko 2 koilaratxo txiki. 2 arrautza, azukre hautsa ere 2 koilaraka da, eta hemen olako produktu edo jaki edo elikagai berri bat sartze aldera eta kolore gorri hori emate aldera daukaguna da erremolatxa hautsa. Hau saldu iten da, eskuratzeko ez da zaila, hau da erreza da, eta bestela honen ordez ere erabili dezakezu erremolatxa nure, baina bueno. Eta zertarako erabiltzen du hori, jendeak erremolatxa hautsa? Hau jendeak, guain badakizu modan... Ordumia dauka, ez? Hoi da, gehien bat, bai, elikagai edo nutriente horiek eskuratzeko baliabide bezala jende askok sartzen du esmuzitan edo batidoetan. Gaur egun bada jendea hola gozatzen duna. Kirolaria munduan, remolatxa oin bertan, pilo bat hartzen ari da, eta jendeari da egunero gozaltzeko litro erdi remolatxa, orduan. Zata, azkenean astuna egiten dela, eta honek azkenean konzentratu ere, izango du horre bilduta. Konzentratuta gehi beste joku bat eman dezake, hau da, jogurrari nazi adibidez. Bai, entzala bat. Edo irabiaki bat, banana ez dakizer bakizer rolo pixkat, eta txak, hau.
joku hori ematen do. Orduan, bueno, badau merkatun guk ekarri dizuegu, zuek ikustazuen. Guztioneri ze gehituko dizkiogun, hemen daude 300 mililitro behi esne, zuek nahi baldin baduzue beste edari vegetalan batengatik ordezkatu, perfecto. Eta kasu hontan gehituko dizkiogu 4 koilarakada ekilore olio. Guzti hau izango da batzea edo, bueno, irabiagailukin edo agaxka batekin nastea eta hozkailun gordeko deu, 30 minutuz, 30 minutuz. Honi gehitzeko, frostina ingo diogu. Frostina izaten da beti ere, bueno, geruzatxo bat edo ez, edo betegarri bat, krema bat, eta frostinak eraman izan ohi du edo gazta. Orduan, 2 gaztan hasiko dizkigu, mascarponea 200 gramo, gazta krematxua 200 gramo, txokolate zuria, bueno, hori ere gozoa delako eta gaur gozotik jungo gehalako, vainilla esentzia eta azukre hautsa beste 2 koilarakada eder. Hemen barkatu 200 gramo txokolate zuri, bai? Guzti hau izango da gure pankake dorrea iteko. Baina honi zer gehituko diogun, bueno, oain garai hontan edo sasoi hontan, postre askotan edo ikusten den olako membrilloa edo gozokia. Zardotegitan, adegi. Hori da. Gu gure erara ingo du. Kolore gorria emanez, pasio puntu hori emanez. Orduan, hemen dauzkegu, 3 sagar edo kasu hontan 200 gramo sagar zurituta, bai? Zurituta, izango litzateke, eta zurtoina eta guzti hori kenduta. Eta hemen 300 gramo dauzkegu marrubi izoztuk. Merkatun badaude guain momentu hontan marrubik, baina, bueno, guk izoztuetara jo du, bai? Bengo marrubia zaporan da iri. Ez dut uste izango dutenik. Orduan, hemen 200 gehi 300, zema die, 500. Orduan, 500, bai? Izaten dena bat. Hori da neurria. 2.0, Horrek esan nahi duen, kilo por kilo. Erderaz esaten dena, edo kasu honetan kilo erdiko. Eta limoizuku pixkat erantxiko diogu, erdoiltze hori saiesteko. Zeren eta sagarra errez erdoiltzen da, eta kasu honetan reineta, areta gehiago. Orduan hori hemen egostea izango da, ordu bete, ordu terdiz edo, eta gero, bueno, izozgaiun sartu, egonkortzen utzi, eta gero saiatuko gea honako moldetxo hauekin, gaurtzen palagozo. Benetan, torri da, txorienen nola dago, lolek txukun jarri dugu, esan polita, lorakin eta hemen bihotzak eta, bueno, gaur de hemen gu gaur odola daukau bor, zuei ikustean hor, eta olako errezetak egitean zuentzako, ez? Eta, osagai nagusia gaurko errezetan. Gure maitasun guztia, jaime. Jasoz, baita ere. Hombre, hori ere sartu behar zan. Errezeta bat egiteko, sukaldean behar du maitasuna, nahi eta nahi ez. Zuk hartu, eta hori holan birrindu, edo nola birrintza mazuta, pankakeak horra bota eta ez, behar da, gogoa, maitasuna... Bueno, baina horren atzen beti dau helburu bat, norentzako, niretzako izan daiteke maitasun guztien, niretzako, edo gure, kasu honetan gure ikuslentzako izan bezala. Segia da, gure burua maitatzen eta zaintzen ikasi behar dugu, eta hori oso garrantzitsua da. Beste entzako maitasuna bai, baina noberantzako maitasuna behar da. Ados, bueno, bani membrilloa iten edo gozokia iten hasiko naiz gehien bat denbora gehien behar dulako, bai? Eta gero ikusiko duzue jarraieko guzien nola den. Bale, hau ez zuritzen da, ingo duguna jungo gara, nahi duzu hor arteara junda... Bai, mesedez, bai, eta batipat bertako egaztik eta unamunoren ekarpen guztik. Bai, txotxa, aurrena, edorta izango dugu, bera baita da artista. Jaione, zuk eta gure ikusentzule gehien edakiten moduan, mundu guztiko aeroportuak geldi egon dira. Bat izan ere. Eta hori, Euskal Herrian daukagu. Edorda, unamuno, arratzaldeon. Arratzaldeon. Horkanpoan esan dut, agian hau izango dela munduko aeroportu bakarra, azken 2 urteotan, COVID eta ez dela nabaritu hemen, ez? Ez da nabaritu eta gana eukidugu movimentu aeroportu honetan izen da izugarri ze. Zue pentseu, Bitxu, zelako rutak deko guzen hemen, eta hau da bakarrik terminal bat horrek egaztizen ruta guztizetan. Eta, bueno, topera, ganera gentie zelan gitxio ibili garen kalien be, bueno, izen da askoz be movida handi zeuga, guretzako gainera kontroladore moduen gauzen hotzako, itzelesko lana. Eta hau zei dago hemen, artean? Hau, bueno, azken finen Urdaibain gauz. Eta Urdaibai da, hemen ikusten duzuen mapa honetan, leku txiki bete, hemen Euskal Herri zen, baina oso importantie egaztizen migrazioan, osea, zue pentseu,
Hegaztiek etortzen diez iparretik Afrikara joateko, eta hemen eitzen dagena da, naiz eta txikitxo izen, leku oso importantien da, jateko. Zerok eitzen dezuena, jateko. Turistak Euskal Herria jaten etortzen dira, eta txoiz jobe hortara etortzen dira, jaten. Jatena eta atzeden hartzera. Eta orduen, klaro, milioiek esango neke Hegazti pasatzen diez sarritzen gure ganetik, baina batzutan gelditzu beharra ukitzen dabe, onelako leku batetan, eitzeko olako paradatxu bet, eskala bat, eta gero eskala horretan beste abioi bet hartu edo beste galdi betein, eta edo hegoalderaguko edo iparralderako leku batzutara joateko. Eta horregaitideko berak be, sartzen garen hemen, zentzazioa aeroportu baten sartzen garela, ez? Berdin-berdina. Ez que guretzako da, Hegaztizen nazioarteko aireportu bat. Eta dauz, hemen da terminala, gero badekogu kontrol dorri be bai, eta pistak be bai, eta pistak direz aurrez-aurre dekogu zen padura guztizek. Bueno, baina esan diguzu zer daukagon, honena ikustea izaten du, ez? Hombre, claro. Venga, guazen. Eta niretzako nundik nora geldituko litzateke? Aeroportua, hegazkinean junda ero kotxean? Egan jundu zinen? Aukeran kotxez. Bueno, hemendik Donostitik junda, autopista hartu, Zornotza daño, Amorebietaraino, Amorebietan Gernikara bota, Gernikatik hartu beharko zenduke Lekeitio aldera, Olaga eta Laida ondartzetara, eta hor, Kortezubi pasata ero, eta ez da Kortezubi, hor bestela hori argitu behar dut, bantxe eskerretara daukazu, eta bueno, seinaleak eta badut, Bird Center, eta, bueno, ikusiko zu, aeroportu bat, eta barruan sartzen zaretenean, gehiago, nabaritzen da, benetako aeroportu batetan zaudetela. Eta hori irudiketzen dute, eta hori saltzen dute. Toki oso interesgarria, edorta bezala. Zein du, hemen ezerrez, ezer gutxi, zeo zer bai. Beraz, sagarra zurituta eta kraskatuta, jarraian barrura. Bai, hau danez denbora gehien emango izura, aurren, martxan jarri. Azken finean bai, eta ur guzti hori lurrundu arte da utziko du. Hemen badatruko bat, batzuek erabiltzen dutena, eta da, membrillo eiteko, nahasian sagarra behin oratuta edo bigunduta da honen, goiara, egurrezko goiara, zuzen mantetzen denean, garbureren antzea, hori zango zen puntua, baina bueno, denbora gutxi baldin baduzue, sendotzen den arte. Bai, eta hemen bai ez daudela denborak. Ze zagarraren heldutasuna, erabiltzen dugun frutaren ur kantitatearen arabera, zagar bat ez da berdina jaso berria, aste batzutan hor gordeta izan badu zabaian, toki zetasunak galtzen joten da, orduan ur gutxia botako du, orduan hor denbora ez da, berreta 5 minutu, ez, ikusten jun. Jun ikusten da... Baina esan dako, bada jendea 4 orduz edo mantentzen duna, bada 3 orduz eta bada ordu betez, beraz, bueno. Eta txorienen askotan hitz egin dugu karameluaren erredurez, hau azten danean borborka eta olako proiektil bat, olako batek jotzen maizu eta eskua salean erortzen bada, erriten du, benetan erretzen du, azkenean hor karamelu bat egiten da. Dago fruta, gehi azukrea bota diguna hor karamelatzen juten dana. Horren, temperatura handia hartzen du, ni batzutan egin izan dut hartu eta egurrezko makila hartu eta trapua gainean jarri eta holan hasi, zaten dana distantziak mantenduz, eta ero tapa jarri zeituan. Eta hor honena, zu oso basuan, kontu zibile. Pil-pil. Bai, pir-pir, hasieran pir-pir, pir-pir. Ados. Bueno, pankakeak, zeinek ez ditu ikusi, hau bai dala baita, Simpson darrak ikusten dituenak, Homer Simpsonek olako etxetan dorre, otalo, opiltxo dorre handi hori, eta eroan normalean, estia, olako siropak eta botatzen dizkiote, eta ero labanakin moztu, eta hori da gozari klasiko handi bat, eta, gu, hemen historian gustatzen zaigula ibiltzea, eta erromatar garaira joaten gara, bere birraitxona, aitzintari lehen pankakeak inziren garaietara. Eta orduan, paseukaten nasketa bat, non erabiltzen zen, arrautzak, esnea eta irina. Hau, olako
talo fin batzuk eroitzen zituzten, da gero gainetik estia botatzen zioten, eta horrela jaten ziren garai batean, ez? Pentsa, hortik gaur egunera. Eta familiekoa, hola, nosaiak ikusita, batzuk esate dute, horiek krepa modukoa dira. Ezberdintasuna krepak modukoa dira, baina ezberdintasuna da arrotzaia erabiltzen dela. Pankakeak arrotzaia daukate, eta beti potoloxagoak egiten dira, barruan egiten dira olako zulotxo batzuk, eta loditu egiten dira. Hori arrotzaiak ematen dio. Krepetan azkenean ez da erabiltzen, ze krepen osagaiak ere berdina dira, azkenean osagai nagusiak, irina, arrautzak, esnea. Eta gero hemen, kilore olio erabili dugu, gurina erabilala, koipe bat behar dute azkenean. Baina, eta honekin, jaio nahi zen, gainean bota aldiogu, nahi duena. Errezenak, estia, erolako siropa bota, ero marmeladakin, ero tartean, ero... Eta errezak egiten, bai ez tokala inongo misterio, garzi, sartaia jarri eta behin errimo hartuta, pipa, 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 pipa. Kakao krema barrun. Hasi zarea. Baina hori ere krepak ere, Durango nitzen dituzte krepatzuk. Kakao kremarekin barrun jaienek. Brutalak. Oso gozoa. Bitu, pipa, pipa, pipa esan dugu, rekorra dago. Bitu, hemen daukat apuntatuta, zenbaraki oso potoloa dira. 2019an, Atlantan, Estatu Batuetan, zituzten, 8 ordutan, zerbitzatu zituzten, 8 ordutan, 34.818 pancake. Txorien ensaiatu gara hortien. Osa, nor jan pancake horren erdia badaukago hor, aldamenien eserita. Horre janingo izkik, erdiak. Eta 34.000, 17.000 jango ikun momentu batean, ez? Gauza bada jan eta beste gauza bat egin. Bueno, nik hemendiken luzapen bat, bai? Eskaintza bat. Nor nahi du 8 orduz hemen pankakeak egiten aritu jarraian, ni ez? Txandaka. Baina, nizagute sisteman bat ez dakit, plantxan di batean izango zan, juten botate. Gaia olako neurtzaia bat izaten da normalean txino antzeko bat, Makoto gitan asko iten dituna, txino antzeko bat, hori zukeztu zukuzi saltza botatzeko txino bat dala gero hemen botoi bat daukana, eta hemen botoi eman da, erortzen da, txorrota da. Eta pi, hori gukera hiltzen gendun, jatetxe batean, ematen gendun eskontzatan, nola zan, fritu gorri infusioa gazta izoskiarekin, klasiko handi bat, hau Martinen ere guztu zela errezeta hori. Plater guztiak irekita gen euskanan, eta bakut esan, konotxo horrekin, plater bakatzen gaunean, pum. Eta, betetzen genitun, eundaka momentu batean. Ados, hemen, arrautzak kraskatuta, irabiatuta esnearekin eta olioarekin batera, eta jarraian irina baetu ingo deu, bai? Pinportatxoak eta saieste aldera. Honi ere, legamia edo arrotzaia egiten badiogu, perfecto. Eta jarraian, gainontzekoak. Hau ikusten duzu, erreza dala egiten. Ez dauka, nasketa hau, ez dauka inungo problemaik zarazoik ez erreza. Baina 1880 urtean ja saldu zen lehen nasketa ontako. Prestatutako saltzen dituzte gaur egun, ez? Olako sobretan da hori, bakarrik gehitu behar diozuela olako sobre bati likidoa, ez dakitzen batekoa, esnea hor jartzen dizu. Sobre bakoitzeko 200 mililitro esnea. Eta listo, naztu, eta ja berak nasketa horrek dena izaten du bera. Hau ja 1880 urtean asmatu zuten, eta, horrekin asko erreztu zen da jentientzako bilakatu zen gozari tipikoa. Eta gozoa, bitu, gu gozoetaz hitz egiten ari gara, baina pankakeak gaziak ere jan alditu, nahi duena, bakoitza nahi duena egiten du, gazia zein gozoa. Badago jente bat. Ez dala gozozaldea eta gazia aukeran, olako kruasan bat urdai azpikoak inda barruan sartuta, osatzeko txokolate eta kremakin baino. Baino ez dakit, biak onak. Biak zanabarria. Hemen, esan dakoa, arbendola birrindua barrura bota dugu eta jarraian erremolatxa hautsa. Egia esan, eta usaina berezi dauke, ea iristen zaizun. Erremolatxan izango. Zegar, genontzia? Eta azukre hautsa. Ez badiozu azukre hautsa bota nahi, siropa, estia, nahi duzuena, edo aurrekoan ere hemen agertu izan du ditun beste honako gozatzaile ez, hauek merkatun daudenak, ordezkoak, azukrearen ordezkoak esan nahi nuke. Aukera 1000. Bai. Hau esan dizu, hautzana ondo dago, ze nik txirrindula izan munduan ezautzen du jendea,
gozaltzeko hematokritua altzatu egiten omen du, eta burnian antzako oso ona da, hori hartzen, erremolatxa zukua, eta azkenean, egunero, ez da gutxieneko bat behar da. Eta egunero hartu behar bat, ez da gizten bat hartu, eta zuku atera, nola da, honekin likuadorakin ero, eta egunero litro erdi erremolatxa zuku astuko da. Eta hola, ja hasi dira asatzen, hautzean eta konprimitiotan da hartzeko. Eta, onura berdinak, hartu beharrean, hori egunero da. Dena bezala, egunera espertu egiten da, ez jaione? Baina azkenen aukerak die sukalden jolasteko, ez dakit, azkenen sukaldek ere badauke hori. Jolasa. Zer, hori? Hau, ozkaiura, esan bezala, 20 minututxo emango dizkiogu pixkat egonkortzeko. Jarraian, ateratzen dugunean, buelta txiki batzuk eman, bertako burbuia guzti horiek nahasteko eta deusesteko, eta jarraian ikusiko duzuen, nola ingo ditun, banaka gure opiltxoak. Aeroportura gunga bitartean? Baita ere. Beste bideo bat. Zer ikusten zu bat harta? Jo, zer ez. Hau zer izin, oza. Jatetxie, ero aterrizatzeko pista. Hori dire, aterrizatzeko pista dire, baina gero jatetxi pebadoz. Eta gainera jatetxiek modu desberdinetakoak, hemen, jaro, barazki jaleak egongo dira, arai jaleak egongo dira, horre danetik edeko zuen, bai, gauz batzuk veganoak, total. Baina beste batzuk arrain jaliepe, arrano arrantzalie, eta bilotik, eta gero, asize jaten da bezenak, bedarra jaten da benak bakarrik, osea, que hemen dago, variedade bat ontxe momentuen gainera, neguen gauz. Eta neguko gara honetan dekoguzen txorize direz, etorten diezenak ona, euren iparreko lekuetatik, abizeiten daben lekuetatik, iesien, leku hobiek topetako bat ez bejateko topetako. Eta orduen dekoguzamen urrizen hasi torten, honek txorizek, eta martize bueltar arte gure artean egongo dira hemen. Baina hemen urte guztian zehar beti dago movimentua. Bai. Ez da bakarrik ez neguan etortzen dira eta ez. Hori da temporada moduen, beste aeroportutan pasaten da moduen, ez da gitz, aste santuko... Bai, temporada altu hauek egongo dira, bai. Baina beti, zehozerze, honek ontxe dagozenak, egongo direz, febrero martir arte, baina gero, honek joaten direnean, ja Afrikatik etorten hasiko diz beste galdi batzuk esango guzta, beste txori batzuk. Eta azkenien beti dago zehozer. Zemat espezia hiltzen dien, bitxugera? Gaur, egunero egiten dugulako kontaketa bat zer dauen da, zer ez dauen eta gaur urtengo den 62 espezie hueltan. 62 txori espezie. Etorri hona momentutxo batean, kotxiaz gertu-gerture, eta aldo zuzenak ikusi pare bat ordutan. Urtien zierre, klaro, zikloa zelan aldatzen joaten dan, 225 txori espezie desberdin. Ikusi gainkez bai. Hor txorik ez dakit, baina biztak ikusgarria. Bai, txorin, baina lekua da, esan nion edorta, egunen baten hau usten bauzu eronik ez txitxo bat hemen gustatuko litzaek, ikustu handan, faudura guztia, eta gero, ikusgarria da. Eta bera nola pasioz bizi duen da, nola ezagutzen ditut txori guztia zen di, gu azkenean, lau ezagutzen ditugu betikoa, eta behitu handa, ate moko ez da izer, han bestia ez da izer, behitu handa bikote hori atzo etorrezan, gine ezagutzen dituzte danak, handi pasatzen dien bidaiari guztiak ezagutzen dituzte. Horrek, bi egun da amazki hemen, harek ez da izer, umeak izan zuen harek iaz etorrezan, Eskoziatik etortzen da. Hartzaiek bere ardi guztien hartaldea bezala. Bai, hartaldea, baina hemen hartaldea aldatzen guten dela. Eta dauzka bizitariak urte guztien da, ezberdina izaten dienak eta. Baina, garrantzitsuena zer? Txoriak monogamoa direla. Txak, hori be, edortak esana. Eta ni harrita zur, hankaz gora utzi ninjuna. Bai, gu beti natura munduan da uste duzula danak, bakotzak hemen harrapatzen daitut eta apa eta gur. Ez txorik, bikoteak jarraitzen dut. Gehiengoa omen da monogamoa, ez? Baina, hori hemen azaldu izan du ustez behintzat zergatik den, ez? Azkenen, txitoak izateko eta beste bat bilatu zertarako honekin funtzionatzen badigu. Ez da San Valentin esker, ez? Ez zehazki.
Lehena. Gure pankakea barrun. Hau, krepa moduan lehena botatzeko izango, ez? Hau, sukaldaria dastatzeko. Lehenengoak bakizu gurina desapartzen du, krepetan beti lehenengo izaten da sartaia garbitzeko. Eta hori bota iten da, ero ondoan daukasunari emate zaio probatzeko. Sukaldariri izan dizut, aldamenian daukanari zunai. Pintxeari. Eiten duenak, normalian, Bueno, ba. Hor, txak. Zuk ikusi zuzeu. Bueno, San Valentin eguna gaur. Eta hon, nunti dator, ja bitu. Izen hau, Valentin ba omen zan apaiz bat, erromatar garaian, zenbat aldiz juten gan, erromatar garaira. Bueno, irugarren mendean, apaiz bat zegoen, Valentin izenekoa, gara hartan Claudio bigarren enperadoreak debekatu zuen eskontzak eta apaiz honek iskutuan maiteminduak eskondu itzen zituen. Eta otzaiak 14 batean hartu eta akatu zuten. Ai, bala, letxe. Orduan, hortik aurrera, gero santu bilakatu zuten. Eta, bueno, otzaiak 14an. Klandestinidaden ikentzun orduan, bai, maitalen aldeko lako apostu hori eta lan hori. Uño. Celestinatik pixkat izango zuen. Celestina igual beste gauze bada, ez? Celestina zin da. Celestina... Aldamenean, nola esan? Celestina zintzu dira? Celestina berez eleberri bada eta bertako pertsonai honek, antza maitaleak edo biltze zitun edo bata bestea aurkitzeko olako lan bat itzezun, ardura bat. Hori da, oza, bilatzen lantzen dira. Baina Celestina ez da eskontzatan be, hor ez da... Horreraino ez dakit. Gaur egungo Celestina bakizu zein den? Tinder. Listo. Beitxo, bai, jende askori, nik inguruan lagun pila bat dauzkat, Tinderren bikotea bilatutakoak, eta izo, sare sozialetan, bolo dagoen zerbait, eta, kalera atera, erogutxo atera zen garen hontan, bikotea bilatzeko beste modu bat. Zure gona zara, komunian, zure inberrak egiten, da ligatzen eraberian. Oso romantikoa. Hori bai dala, egia da, ze nik holan saltzen dizut, erositako presio berdina. Zuk ez zu hori erosizuko imaginatu. Imaginatu, nire lagun batean, nire bikotea bilatu, eta non zaude hoi hemen, zelai batian, ez da egitea eta komunientu. Eno de pravia, usai. Hemen, holan, tal cual. Eta segatik ez, haizu. Hori bai dala, eguneko lako momentu patxadoso bat dala zaila. Bueno, lehenengo pankakea hemen bigarrena martxan. Noiz eman buelta pankake bateri olako tortita opiltxo bati. Hemen ikusiko duzuen nola, irakiten hasten denen bezala, burboiatxua gorakari joan, horiek lertzen hasten dien. Eta egi esan ingurun ere, ikusten da nola geruzatxo hori edo gogortzen hasi den. Momentu hortan buelta eman eta listo. Pankake, Homer Simpson. Da. Tamaina hundia. Homer Simpsonen eredu bat atera dezu ez, eta estatu batu harraren, askotan agertzen da, bera, hori osoikoa da, holan ikusten. Nik uste, lehenko aldia ikusi nuela norbait holan, holako mendi bat, eta ero botatzen, siropa gainetik, eta jarra jaten. Bai, eta 8 litroko esne botile, eta zuku ere, bai. Eta norgo saltzen do amerikanoen pelikulatan, denak presak alditu eta. Bai alda baten bago saltzen duenik. Ez dakidana, ia egia da danak, holako uarteko sukaldea da hori, holakoak badaude benetan. Hori ere, hori beste hauza, holako sukalde katxarruak, eta zuk kozinatu inok ez. Kozinatu, bai, gero horri ikusten die, denatatik ikusten da, baina gero jaten, nun, txorienen. Jangabe ez daude, haiek, agertzen dienak asko jangabe ez daude, Ostra, jaten dute zerbait. Zergatik, hori... Ez deta harrapatzen. Eta Argentinan balodio zelako. Bakit. Pankakeak. Argentina bai da, pankakez, ni lagun manako, desayuna pankakez. Eta pankake. Opiltxoak, tortitak, Una, uniko nik dorre hori ez dauka zentzuan dirik. Hemen ingen duen dorre bat olakoa, patata tortillak. Euskaldun nago ingen duen. Patata tortillak, ezberdinak, lau ero ingen dituen ezberdina, hori gaina ingen duen ustut, aritz gaiaztegi eta maitanekin ingen duen. Maitane urrietak. Eta zien, tortilla ezberdina bat txorizo nazan, bestea zan espinakana, bestea bat zan patatana, bestea bat zan urdai azpiko egoziana, bestea bat gaztana, eta jun holan gorantza jartzen, eta tartean gazta eta maonesa. Ama. Jaione, una,
pixka lixuna, baina oso goxua, benetan geratzen zen, eta hori gainean gero gazta botatzen zitzaion bukaran gainetik, eta labera sartzen zen pixkat gazta hori urtzeko eta gainetik holan erortzeko da, nik, gazia gustatzen zaio nahi, beste aukera bat, pankakeak inbeharrean horako zerbaitiko. Zer ni pankake gazi bati, ze jarriko zenioke zu gazi bati? Dudari gabe, gazta fresko bat edo gazta krematxu bat, gazta urdin batekin, piku lehor batzuk gainetik, eta gero aukeran pinazio batzuk adibidez. Baina, hortarako zein bardien pankakeak gu kasu hontan, gaur bintzat, gozo aldetik edo gozotik jotakoak ditu. Beraz, hauekin arte, bazuek ikustazue bideo txau, eta hori bai, segundu txiki bat. Bueltarako hemengo membrillo edo gozoki hau ere irabiatuta izango du, birrinduta, bai? Eta gaurko egunez, zuetako askok eta erastunak eta olakoak oparituko dituzu, ez? Erastunak eta da, txuriak ere izaten dituzte. Bitu. Berzenterrera bisitan zartzen denak ikusiko da, hori guk ikusi dugun, ez? Txuriak ikusteko lekua, nundik, bilete gartzeko tokiak eta hori, baina gu tripetara sartu gara, eta hemen, zerbait gehiago bada Bercenter, ez? Ikerketa proiektu batzupe badeko guz. Eta bat da, guretzako oso importanti erastunketiena. Egaztireri hartu, erastuntxo bat ipini, eta jarraipenakein nundi nora da bizen, nundi nora datozen, zenba bizi dizen, gauza piloak gero, etorten jakuzen bizitarieri eta asaltzeko. Zer da iten oso, lehenengo txorixa harrapo din bardozu. Hori da, bai, guk deko guz estazio batzuk eta hor sare batzu deko guz, eta txorizeri kaltein barik, harrapatu egiten dugu, eta gero jartze dutzague, prozesu bat da, erastun bet jartze dutzague, aldan harinen gainera, eta gero pixue hartu norlako neurri batzuk, eta askatu egiten dugu, jarraitu daien, noren bizimodu normala. Nor erastun duko dugu, zinekin eskondu behar gara. Bai, zeuk esan goztatu eder zer dan, hau da, txori nahiko arrunt bat, gure inguruen eta biltzen dana, baina, ikusten dugune, baina, amentxera gotzeko zuet, Zeratu nian. Hau ikusten duzu? Hau da, kaskabeltza. Orduan, hemi izaten dugune da, ikusi identifikeu, eta datu batzuk hartzen joan, osea, gehiago lanin jarriko zeitzen. Bale, Benetan erastun den bihor dugu. Danetan ipintzen dau zenbaki bat, eta helbide bat. Da gure denei bat izaten duen. Bale. Horrek, berai, ez dutze suposatzen, erastun horrek ez dutze suposatzen. Hemeneko ipinitxe, eta baina hartuko txaguz neurri batzuk, eta horretarako deko guz erregela batzuk, eta joango gara neurrizek hartzen. Lehenengo, egoan luzeria. Egoan luzeria, 70. Lehenengo luma bat hartuko txat, honekin beste erregala honegaz, hemengo lumie, hirugarrena, 57. Leitxu, antxerako txikotut zebaitik izate batzuten arra da. Arra normalien eukitzen dabe korbata baltze bat, horrien, ikusten duzu, Bai. Emiek eukitzen dabe askoz be txikitsu haua eta estu haua eta gris antzerakoa. Baina arrak oso baltza. Baina galditza jatena da, bakarrik ikusti ezelako egoera fizikoa degon, importantia eta pixati. Eiten dugune da, tenen biot, putz, hemen, Eta horre, okeli ekusten. Ikazperiako gantza eta muskula. Hemen kotetxoan txartu dugu, apur bet. Eta honan txikipini. Ikusten dugu. 18,1. Bua, itzel dago hau, Itzel dago. Emoten dugu gitxi dala, baina onerako txori bat entzako. Karo. Ni egonaz, ni sukalde mundura pasatzen, razio bat, zeba izango ziren olako hogei, ero arroz asko, ero ez dakit zelan, baina ez, honek ez die jateko. Ez, honek ez. Eta oin bakarrik galditzak aguna da askatzea. Eta nik uste hori zeuretzako lan bat emagotzen. Esan batzut, hemendik atzetik oratu diozu, eta neuri soltate ostenean, zonei dozunean, agurrezan da listo. Hau, nonoko intopau eskero, anilla ikusiko dut, eta jakin beluke. Jakin dut, zein erastun dudan, eta datu eta informazio guzti horiek web pasatzen dut. Bueno, bai, hori ez da jateko. Zu, ni belar jali ezin aletzen denu, bueno, hala, ondo bide, agur. Interesgarria. Zer lan egiten duten hor, eta ikusgarria da, gero, hartu eta horre erastunak gero jartzen izketen hainbat txori, gero Ego Afrikan egertzen diet, eta ez da izerta, beraien artean kontaktuan daude, eta hoxu hemen agertu dela, eta ez da izerta.
Zebat urte zeuzkan analezan bat zegoen bat, sarren hau eta pik urtero juten uste dutean berzenderrero txuri matero bat zegoen, da hori zeukaten kontrola dute hablan. Bueno, ja, etxeku izango zan. Ziur. Etxeku. Bueno, pankakeak egin ditugu hemen biok ibili gara, uste du rekorra zaila hongo dela, jaionetan nik ez ditugu eta 18.000 ez dute uste egin ditugunik. Baina, bueno, guretzako lehin egin ditugu. Lehin bai, bakoitzan zaze, 5 lau. Bueno, honek ero hindik altura hartu, gu tartean, asmoa da tartean sartzea. Ez da izango beste eta bezala hor gaineti botzaten, ez, honek ero altura hartuko du. Hemen azpian ez, nola erabili? Segundu txiki bat, nola erabili gure sukaldea? Maitasunarekin, beti, ez gaurko egunez bakarrik, egunero, every day, txikillak ez du horartzen. Ja, txikilla. Txikilla. Honek txikia, pisua baldin baduka, bai. Sartu txikiekin, zer dago zu txikiekin, txikien kontra. Zigor. Kupido txikia zan da bere gezikin behitu zelako kristoak itzen zituen. Ota. Kupido handi ezen barkatu. Eta da, hoan dikene, zenbat eta zenbat gezi. Ume txiki bat, ez da? Bai, zuk zan nahi dezuna da kerubin, ez berdinera, kerubin. Baina azken finen Kupido handi nire izan da txeke. Irudikatzen da kerubin bat bezala. Zer da kerubin? Aingeru txikie. Hemen. Gaur ikasi du, aurreneko aldien zuten nuela hitzori. Egitan? Bai. Bueno, hemen. Ni diabru txikitaz dolan bai, baina aingeru txikitaz gutxi. Ea gure membrilloa edo esan dezakegu gure gozokia osagarra eta azukra eta marrubiak batu ditugun guztia, kontzentratzen utzi du, birrindu du irabiagailuaren laguntzarekin, eta egi esan goiara, etza jotente gelitu, baina nik uste egonkortuko dela edo gogortuko dela. Hortarako ze behar duen hozte prozesu bat, eta denbora. Beraz, gaurtik biharrera hozkailuran gorde, behin jaitsi denen edo epeldu denen, eta esan dakoa, bihar mozteko modu neongoa eta gazta hon batekin gozatzeko modun. Beraz, hau, arraskara eta bestea hozkailura. Eta gozatzeko, ez da egite txean indu zuenako lan, zagarko sokiero, bakizu horrek hozkailuan irauten duela asteak eta asteak, eta, gaztarekin jan aldugu, ero, intxaurrekin, pista bat eman dizuet. Junan zara urten zagardote ira jaione? Noski. Bai? Bai. Estrenatu zuen boraldia, Eta, bitu hor, gu beti esaten gara, honen aldekoak, kontrakoak, badaude, batzuk esate dutela, zagardotegiko menua aldatu beharko zala, ero aldatzearen aldekoak. Eta bestatzuk esatu dute, ez, betikoa, klasiko hori jan beharko zala. Zu, zer, klasikoa o betikoa, ero berrik sartzearen aldekoa? Ez da baiatuko izut bihar, behitu, utzi biharko. Hemen, txokolatea. Esan da, hori zolan esaten zaio horri? Gaur lanak, hemen, hortarako, txokolatea esan bezala bainu marian urtutzen daukegu. Bestela, mikrounlabean ere iteko aukera dau. Ni ez naiz oso zalea ez diotelako puntu harrapatzen eta beti erreitzen zaitelako, baina hori norberan doainan arabera, nik ez dakot hortako doainik. Mikrounlaben probatu izan dut emakoitzan errintzai. Txokolate txuria? Bai, beraz nahiago dut, pazientziz, horrela sistema honekin egiten. Hor betikoa dana aldala indarra bajatu, jetxi mikrounlabeari, eta gero 10-20 segunduko golpe txiki jun ematen. Eman talde bat, eta venga, nahaztu. Beste, sartu berriro, beste 10 segundu, nahaztu. Hala ere, errezena eta beti ondateatzen den hau, ze bestela, eta, ez da inoizin baduzue, mikrounlabean benetan erreiten dela. Horregati ba. Erreiten da. Bai. Kurruskari gelditzen da. Gazta krematxuak barrura, bai maskarponea eta bai betiko gazta krematxu hori. Azukre hautsa, barrura, eta honek emango dio olako puntu berezi bat. Vainilla esentzia. Oso ondo. Eta jarraian txokolatean hasiko diogu bitu. Hemen ikusten duzuen hau aurrezindako membrilloa da. Ikusi duzuen silikonazko molde berean sartuta dao, itxoin dugu 13 hor tartez, zenbat, atzotik honea, 18 bat ordu edo horre onda hozten, eta desmoldatu edo moldetik ateratzeko sistema erreza da, buelta eman eta listo. Bai. Eta zigorrek esan duna, hozkailun oso ongi mantentzen da, eta izozgailun ere bai, bada jendea, eta badi toki ugari, itxen duenak membrilloa esaten dena alpor maior, asko itxen duenak kantitate handin, eta gero izozgailun sartzen dituena. Gure amak zagarrak initen du urtero, eta urten zagar pila bat egon da.
Orduan, sagarroiek ez galtzeko da hartu, eta, bueno, batzuk jaten dina jan, fruta moduan, eta besteakin egiten du sagar gozokia. Eta gero, olako terrinatxotan da gordetzen du, eta behian, bueno, arkoioa dugu baukagu, izozgaioan sartu, eta, bueno, guk etxean ero norbait behar duenean, amanea juten ganean, beti esaten zer, ez duzu nahi sagar gozokia, eta egia esan, nik asko daukasunean zerbait, kiuiak janditu danak eta oina hoxe hau izango urte guztian zehar. Baina gozetuta iristen zala etxera. Segundu txiki baten zehoze ahoratu nahi dezula. Gaztapuntia tintxaurreta hau, eta listo, zaude. Nerekin mendira korrek egin etortzen dienak, hor badaude, Ugutz eta konpainia batzuk, betiko klasiko hori, Maria Gaietak, erdian membrilloa, ero sagar gozokia eta gero beste Maria Gaieta, eta ero aluminio paperean bildu, eta hori erabiltzea korrika iteko, bueno, beti, hori da beraien dako, nahi eta nahi ez, orduro olakoa, txak. Orduti gaina, nio. Orduro, 50 minuturo. Bai, korrika iten zaudenean, jendiak horzatu, mendiko distantzi luzetan da, estomagoan darazoa esate ituztela, jendiak eta hor, oitura hartu behar da, jaione, 50 minuturo zerbait jateana. Oitura hartu behar da moduan, noizean behin bideoa sartzeana. Eta hoxi egingo dugu. Hemen ze falta zaigu? Ez, errau honi gaitza kontu handiarekin, beroa da olako eta listo. Bueno, bueltarako, bideoaren bueltarako, hau ongi integratuta izango du. Osagai guzti hauek agaxkarekin nasi eta nasi pinportari gelditu gabe, edo kendu arte, eta jarraian sartuko du olako gozogintzako mauka batean. Eta gero, montatze besterik ez da izango, beraz? Bazen? Tripa festa. Eta, begiratoki eder honetatik, oin amua bota behar diogu gure ikusentzulei. Bai. Noiz etorri aldira ona, noiz irekitzen duzue, zela izaten daude. Komentako zut, ontsen neguan, zabali gauz jaiegunetan, batez be, eta barikuetan. Barikoetan 11etan zabaltzen dugu eta arratsaldeko 5 arte, eta zapatu domekatan bebai. Eta gero ja udabarria hasten denien, martxotik aurrera, martxoan lehenengotik aurrera, egunero astelenak izen ezian, jentia aldo aurreratuena ikusteko, ameleko gundan. Eta, familia, lagun, talde handientzako ere aukera ematen duzu, ez? Bai, aukerago bizitak egiteko, bai gidatuek eta baitxe noberak beran etxekoakaz edo bakarrik, eta ez pentseu ornitologoa izan behar danik, edo txorizalia izan behar danik ona etortzeko. Bakarrik eukitxe horrelako grina purtsu bete naturari buruz eta nahiko da. Bueno, eta placer bat izina, eskerrik asko. Zegoeri. Eta horren gonda, etorriko gara. Nahi duzu benien. Bida, intentzioa beti izan dut joatekoa eta bitu, gauzatukoet. Joango naiz. Esteu garetan, baina, importantea. Garrantzitsue, zemento. Gehien bat antza ziteko, maira guazen bizarten. Horrek eutxingo dio, bai, beti. Olako tarta edo piltxoak iten dienen, esan dakoa. Eta jarraian, gure frostina gehituko diogu. Hau egizan egunero gozatzeko ez jaione. Noski ez. Urteko egunik erromantikoenean. Hoxe. Eta geruzaz geruza, gure dorrea iten joango ga. Zu neri galdetu jazu, baina zu bai aldako zu egun hau ospatzeko oiturarik. Ez? Inundik inora ere. Onartzen dut, gazte garaietan eta oparitu izana gaurko egunean da gauzak eta holako eta jatera bikotearekin da hori ini izana, hori bai, egun berezin bezala, baina gaur egun ez du ezer holako egiten. Baina, eindakoan ez, ez dut ez hemen ez da lotzatzeko ez da ere. Noski ez, mesedez. Zergatik ez? Saiatzen gara egunen olako gauzak egiten. Detaile, bai, noizian behin hori, eta gaina gutxien espero duten, horre dio honenak. Altura hartuta, pisako dorrea. Bai. Eta apaindu besterik ez da gelditzen. Zer? Hau ikusita gero, altzatzen zara, jaikitzen zara, juten zara zukaldere guztu zulako zerbait mailan, belatxo batzuk, belatxoak ez behar. Hauxe, laranja zuku bat eta kafesnetxo bat ondoan da, Zango, eta behira ber Kupido nun dagoen, bere bi geziekin. Hor bi, zer zen, bat,
ez? Beltza, ontzaren lumekin, da bestea urrezko auzoanakin. Eta segun zeinekin joaten zizun, batekin maitasuna ematen zizun, da bestekin kontrakoa, ez? Ez da, ikusten duen beti maitasunan irudi bat bazela, eta listo. Ez, urrezko, bi gezitz euskan, da batekin, maitasuna da, eta beste batekin bilakatzen zuen pertsona hotza eta sentimendurik gabekoa, eta, hau erakutzi eskero, lasai, urrezko gezikin agertuko dela Kupido, eta gu betiko sardeskakin. Sardezka baino, zer bai gehiago beharko duri joteko jodiene. Aua. Handia. Nik, beti, inoiz dudan ulertu da, nola sartzen dituzten olako mukausarrak hauan. Bueno. Zuk ez jakitea hori. Mesedez, zigor. Bai, kureno! Gaur bihotzek eta euskal gora inguruan, pakea. Bai, baina geziak edo nora doaz. Bihotzera edo zeinaki, bizkarrera. Ja, baina ez dute zauritzen. Honek gure... Horro. Zona. Gora bihotzak, bihar arte, musuterdi. Baina ze hona! Bai, agur. Brutala.